Egunon. Egunon. Begira, aurreko astean ikastaroei buruz galdetzera etorri nintzen eta orain izena ematera nator. Bai, gogoratzen dut. Eta zer pentsatu duzu? Yoga eta igeriketa egingo dut. Zer egin behar dut? Inprimaki hau bete behar da. Izena bizenak, Ane Martinez de Lezea. helbidea, Sagasti Zabal 24, bigarrena Eskubia. herria, Lekeitio, adina, 37 urte. nan zenbakia, Ez dut gogoratzen itxoin pixka bat. Zortzi zazpi zei, 5 4 3 2 T. oso ondo, telefono zenbaki bat? Bai, 6 bederatzi zazpi, zazpi zei, 3 4 bederatzi bat. Bueno, eta zen kirol aukeratu duzu? Igeriketa eta yoga. Zein ordutegitan? Igeriketa, astelehen eta asteazkenetan 3-etatik 4:00 Eta yoga? Yoga, astearte eta ostegunetan iluntzeko taldean, 6-etatik 7:00. Oso ondo. Prezioak badakizkizu, ezta? Bai, nola ordaindu behar dut? Kontu korrontearen zenbakia eman eta bertatik pasatuko dizugu hilaren bukaeran. Eta matrikula? Ez, herriko ez diegu matrikulari kobratzen. Ederki? Tira, dena dagoela uste dut. Nahi baduzu astelenean bertan has zaitezke. Oso ondo, astelenera arte orduan. Bai, mila esker, agur. Agur bai.